Kaixo. Nola izan, gogotxu. Gero zer gertatuko den jakiteko gogoz. Batzutan zuzena besterik ez dago. Bestela inora iristerik zaila izaten da. Eta bideoan, pixka sufritu beharra dago batzutan, beti nago. Hemen edoan, ezker eskubi aurrean edo atzean, baino beti nago. Baina, bidegurutzean izateak, nik uste erabakiak hartzea dakartzala eta erabakiak hartzea oso importantea da. Beste aukerarik ez dago, miraria norberak egin behar du, eta lortu ezkero, fenomeno. Abesti bat benetan definitzen duena, edo beste norabaitera eramaten duena benetan, nire ustetan, ahotsa da, ez? Sentimentua dauka, ahotsak ematen dio benetako izaera abesti bati, talde bati, kantu batek, botere guztia. Oso barruraino sartzen zaizun abesti batek, zoratu zeitzake onerako eta txarrerako. Badu botere, nik uste gauza askok ez duten botere bat. Eskenatokia, barrua askatzeko zuzeu izateko toki bat, beste etxe bat. Zuzeu sentitzeko tokia baldin bada, zuk sentitzen duzun hori guztia jendearekin konpartitzeko aukera baldin badaukazu, eta handaudenak ere, zurekin disfrutatzen baldin badaude, hori baino, ez dakit, opari oberik nik uste ez dagoela. Raro xamarra da, baina, nik askotan komentatzen dut, ez dirala kontzertu gutxi izan, 5-10 pertsonen aurrean jo izan dituen kontzertuak, orduan horrekin alderatuta, ez da intxarra. Gure kantu perfektuaren bila beti gabiltzan ez, batzutan palarekin eta beste batzutan zombia bezala bakarrik ateatzen dira, ez? Sylvester Stallone eta Marion Cobretti, hori izan zen gure abia puntua. Uste, ez. Baina seguru baietz, bai. Aburrutxoak beti daude, gure inguruan. Eta gu ere segurazki neko de aburu izaten gara, ez? Askotan, harreman hona daukat, beraiekin. Batzuk metalero badia. Oraindik herrif asko ditugu eta aterako dira mundu zabalera. Hori Marion Cobretik esan zigun. Infernuan lortuko dugula kurazioa edo nolako infernua imaginatzen dudan lagunez betea. Beti izan gara pixka tramposoak, ez? Hori baldin bada infernua, bat baino gehiago aurkituko dut seguro. Nire harima ondo, salgai dago. Hortan nabil, saiatu. Ikusi behar da zeren truke. Horregaitik etorri naizuna. Deabruari zer galditzen zaion? Galdera zaila. Zer daukazu eskentzeko? Gustatzen zaio. Beti presente gotean non nahi. Bai zinean, bai musikan, bai hitzetan, bai liburuetan, baita elizetan ere, pentsa. Ez diote sinesmenari buelta askorik ematen. Orainean bizitzea dutola irizpide, orduan beste gauza askotan sinisteko eta pentsatzeko ez dauka denbora gehiegirik. Zerbaiteri heldu nahi diolako, eta zilegi da, bakitzak arrezala nahi duena. Beste min edo egin gabe, txikitan mesetara eta jaunartzea, eta gehiago esango izut, konfirmazio ere egin daukat.
Tori. Zerbaiten parte. Ni musikaren zua hori barne-barnean daukat. Orduan, zu horretatik aldentzea egia esan ezinezkoa zait. Osa, zu hori behar dut. Komeni da nahizean behin horren inguruan dantza egitea, zuaren inguruan eta gainetik ere dantza eta salto egin behar dagoela pentsatzen dut. Beldurra, bueno, bai, pasa dut ben baino gehiagotan. Beldurra deno dauzkagu. Stallonek ere negar egiten du, Marion Cobretik agian ez, baina Stallonek seguru baietz. Negar egitea beharrezkoa da. Lur jota baldin bat zaude, ez? Ondoa ikutu eta gero berriz altxatzeko beldurez osatutako pertsona gara baita ere. Ispiluak, orrazteko da horrela. Gehiegi ez diot begiratzen. Ez dute gehiagia autoanalizatzen nire burua ispiloren aurrean. Gure beldurrak izan ditugu, gure zalantzak izan ditugu baita ere. Orain noragoaz? Zaila zuzuk. Badakit. Behin eskenatoki gainera irten da, esate izumana, berdin dio 1, 2, 1000 edo 500 dauden. Orduan, horre zure barrua eskatzea baino ez dago eta hori egiten du.